arristua izan zen, hasierako izurrezko flautasun hortatik garatua. Aurkitu diote tresnari, baina baieztapen horrek etoka bat ere font zientifikorik. Txistu kontuetan, tamainoak badu ere inportantzia. Hau da, txistu txikiari ziruela deitzen zaio eta handiari berri zilbotea. Zilbote baten jabea esaten duen jende askok txistu normal bat esaten du gehienetan. Edo zirula sistrin bat. Txistua gure tresna tradizionalik ezagunera da, baina ez bakarra. Adra jotzen ere badakigu. Alboka. Mingainaren alban eukan. Konturatzen bazarete, alboka joleak ez dio putz egitari uzten. Ai, bai, da. Ez zenekien. Harridura pedagogikoa da, bai. Albokaria orduak eta orduak egon daiteke putz eta putz egiten. Hartu arnasa mote. Alboka estidentea iruditu bazaizue, prestatu zaitezte hurrengo antzuteko. Dultzaina edo gaita. Zergatik ipini duzu belarrietan? Zer, ez zaitut entzuten. Perkusioa oso importanta da gure musikan, erritmoa. Euskal musikak ere badu erritmo propio bat, zortzikoa. Tan, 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 tan. Eta perkusio tresna ugari asmatu ditugu, zaharrena txalaparta. Atabala. Panderoa. Duna.
erotzen herriko jaixetan. Bufanda txuria oso zoriontzu herriko jaixetan bia! Ai, gure gaztea. Zumarrako jaixetan! Gazte izatea zer den, Gozatu. Ez dakigun dagoen oberena. Bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitudala ahaztu inoiz. Aitortzen du, izan zarela bizitzaren onena, baina orain maitiaren baino lehen askabai izan. Euskal Horradak erromantzak histori bat kontatzuten poema tradizionalak dira. Baina badabe izketarik. ¿Y cuál es la diferencia? Barkatu, baina nor zaitugu. Kaixo, me llamo Omar Mojatari. Acabo de desembarcar y estoy en el Euskaltegi de Ukoltzu. Kontxo, desembarkar, ongi etorria. Eta zer moduz euskaltegian? Pues ahí vamos. Un día mejor, otro peor, yo lo entiendo, pero hablar buchinaca. Pues mira, el romance es un grupo de la balada, extendido en el mundo hispánico, España, Portugal, Sudamérica, debido a las migraciones y conquistas, y con peculiares particulares como la medición. Balada, Europako poema narratibo izraeltzeko erabiltzen da. Hau oso eskertzitu izan da eta lorpia finkorik ez du. Horregatik kontapoesia izenez ere ezagutzen dira. Gainera fantasiazko gaiak onartzen ditu. Eta erromantzietan gai historikoak lantzen dira batez ere. Es decir, teniendo en cuenta que la contrapoesía en euskera, en cuanto a métrica y temática, se ha desviado un poco de la balada europea. Parece más apropiado llamar a este género vasco balada. Hori da oso ondo, Mar. Badakizu zein izan zen. Ezagutzen dugu lehen balada? La guerra de Beotibar. A ti te suena mucho el euskaltegi, eta zer kontatzen du? Fue una confrontación armada que ocurrió en 1321 entre Roma y Guipúzcoa, el reino de Castilla, frente a un numeroso ejército del reino de Navarra en la proximidad de Tolosa, en la localidad denominada Beotibar. Gukira zien, no? Eta bertxotan, belaunaldi hau transmititu izan da. Bai, hurrengo mendeetan euskaldunek kantari jarraitu zuten. 19. mendean euskal musikaren munstro bat jaio zen. Xabier Lete, Ez. Bertxundi, Ez. Amaia Zubiria, Ez. Zune, Eskiz, Eskorbuto, Ez. La Polla Records, Ez organizada. Barricada, Ez. Sea Maiz, Ez. Iparagirre, Zen Iparragirre Institutukoa, Euskal Herrian ezagutu den artista petoa. Bohemioa, abentura zalea, aktorea eta musikalia. eta bertsolaria, baina bertsolari desberdina, eskola duna. Xenpelarrek bertsolari herriko eskola gabeak desafioa bota zion, eta ez zion erantzun Iparragirre, ez zion ausartu. Erantzun zion, bere moduan, bere kantetu. Iparragirre abia dela, askori diota ditzen. Euskaldunen artean guztiz maitatua. Gazte-gazteratik herritik kanpora, estrangerialdean pasa ez zenbor. Gitarra saltxo bat da, niretzan dago. Horrela ibiltzen da artista euskalduna. Egun batean pobrek beste batez jauna, kantari pasatzen den nik beti eguna. Biba Rioja, biba Naparra, ustu dezagun pitxarra. Bardo fina eta jateko, nafartzen gogote gaur ugari. Baitekin batekin pasatzen. Zurra, joan espatu lurra, hautsile paezurra. Kontuz guzti zintzurra. Bye.
bate. Ardoa etu bizi, oizurreko ikusti, eman gabe ez utzi. Ardoa etu bizi, bide txarra eginti, osasuna ekiti. Martxa entzuazti. Nabiantzako dago, eran ezagun oro, zurgoren panikero. Nabiantzako dago, eraideko nio, infernurko txakio, fardeten edizio. Eraideko nio. Aurrean, umetxo bat Euskal Herriari begira. Orain asko hobeto dago, baina hala ere Euskal Herria ez dago elaratean paisaje derrapitu. Beste metafora bat da. Eta zer esan nahi du. Euskal Herria zapaldua dagoela askatasunik gabe. Hori asko zarkiago dago. Bestea, Ez da hori. ondo da. Askatasunik gabeko ere mulatz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean, umetxo bat Euskal Herri zapalduari begira. Umetxoak ikusirik, Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Arantzak... Alto, arantzak, Euskal Herriak arantzak ditu. Arantzak kentzea beste metafora bat da. Diktadura frankistaren errepresiotik askatzea esan nahi du. Joder, alde dera, eta nola nahi duzu jendeak hori ulertzea. Askatasunik gabeko ere mulatz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean, umetxoak Euskal Herri zapalduari begira. Umetxoak ikusirik, Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Diktadura frankistaren errepresiotik askatu nahi du, etorkizun politiko itxaropentsu bat, eman. Hobeto, baina dena den, ume batek ezin du Euskal Herria askatu. Handia geratzen zaio enpresa hori, ez da sinesgarria. Bea beste metafora bat da. Eta zer da umea. Kontzientzia politikoa duen Euskal Herritar bat. Joder, alde ederra, eta jendeak nola ulertuko du hori. Askatasunik gabeko ere Dena den, letra gehiaik ez da. Hori ez da polizia. metafora. Garai hartan euskal musika bat zeukan gai nagusi bat. Askatasun. Euskara, justizia, demokrazia, burujabetasuna. Los pájaros. Sí, hombre, Omar, ¿qué tal, Omar? Aquí estamos. En el Euskaltegi nos han dicho que el seminario este que es organizado está muy bien y que sería interesante venir de oyente. oso ongi, así que los pájaros, Omar. Sí, a mí también me sorprende. Pajaritos por aquí, pajaritos por allá, chuchu. Bueno. Está muy claro dónde se inspiró María Jesús. Mikel, ¿ez da gainera artikulu bat zorea gertzen dira gure kartetan? Ez da inbestera kruzia. 5 euro baiez. 10 bat kantu behatu behintxe behar, txoriak ezbatzen dituzten. Yo, otros 5, ¿a qué también? Ez nik. Txori errezinula, idan da kantari, zeren ordian beiti, kampuan janari. Bat! Alapeko zagarraren, adarraren puntaren punta, txoria zegoen kantari, txiruliruli, txirulirula, markan betuko behu soinu txori. Txori txikia nintzelarik esan zidate. 3,
herriko tristura, soineko beltzen joskura, txori negartiz bete da eta humorez ustu da. Bost! Txoria baino ere, harina gogatza, udaxe banko nika, hangorik ikaza. Sei. Nik zuzaitu maitiago, txoriak bere, umiak baino. Zazpi! Idurridu gerala, kaiola batera, jarritako soriak fuzile bentean. Zortzi. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite. Bederatzi! Amar. Bederatzi besterik ez, eman 5 euro. Itxon, besteren bat egon bara. Baina ez du balio, txoria esan dugu. Usoa txoria da, hegazti bat. Otxantxan gorriak, gelako zapaian, otxantxan gorriak, gelako zapaian. Txoria ipatu gara, txoria hitza, eta maika atzera dituzu. Itxon, bizkaiko aberatsak? Bizkaiko aberatsak? Bizkaiko aberatsuak dira, diruzale txerri erosle eta txori. Ama! Saltzaile